Bueno, arratsaldeon denoi hasiko gara prentzaurrekoarekin eta lehenik eta behin eskerrak ematea noski zuei, jakin bakigu ordutegia edo ordua ez dela ohikoa, baina alde horretatik bakizu ere oraintxe bertan arratsaldeko bostarrikan konbokatua zela uholdeen batzorde informatibo berezia eta bertan egon gara orain arte. Izatez, batzordea ez da oraindik amaitu, baina noa zuekin genukan konpromisoa minu goteko, ba, utzi dugu batzordea eta hona etorri gara, zer? Azken batean, komunikatu nahi duguna, azken batean da gaur batzorde informatibo horretan urak emandako informazioa. Eta nik uste dut emandako informazioa positiboa dela, dudari gabe. Azken batean, behin eta berri osaten dudan moduan, Getxon, Uholdeen arriskuei aurre egiteko bide bakarra, ura proiektua bere osotasunean garatzea delako. Eta alde horretatik urak gaur batzorde informatibo berezi honetan mahai gainean jarri du proiektu honen urrengo fasea. Eta urrengo fasean denok dakigu moduan Romoko aktuazioan dago. Eta alde horretatik ja urak jarri ditu epeak esan digu lizitazioa ja aurrera doala eta beraz bidean gaudela azken batean obra hori errealitate bat izateko. Nik azpimarratu nahi duena da alde batetik. Orain ni baino beto Iñaki Urrizalkik azken batean urako zuzendaria, ni baino beto azalduko du, zepera ere badauka ikuspegi teknikoa, baina errekaganen egingo den obra hau erabakikorra da, azken batean euri gogorren kontra egiteko, edo euri gogorrak gobera ibaien duten eraginari aurre egiteko. Iñaki batzarrean esan du erabakikorrena dela, eraginkorrena dela, beraz beharrezkoa da obra hori egitea, dudarik gabe. Beste mezu garbi bat, jakin badakigu Valdezeko alibadero horrek erabakikorra izan dela azken batean Romo eta Areta alde batera usteko Uholde arrisku horretan, baina Antiguo Golfeko esparru horreta ez dago salbatuta. Eta izuzen ere 2008ko Uholdeetan ikusi zen ia ibaia hor dagoen estalki horretan ia horren ia topo egiten egin zuen. Ez duen azkenean egin, baina arriskoa bat zegoen. Bueno, topo egin baldin bat zuen, esparruko alde horietako dendak eta garajeak eta bar inundatuak izango ziren. Beraz, Antiguo Golfeko esparru horri arriskoa dago dauka, azken batean arrisku euri gogorren aurrean. Beraz, ekimen edo kitza edo obra honekin ez dugu bakarrik nolabait negurin eta zarziduko esparru horretan horren eragina edukiko baizik eta Romon ere, eta hori importantea da. Beraz, azpimarratu hori eta gero bestaldetik gaur ere urak jarri du mahai gainean ari dela ja lan egiten fadurako esparru horretan teknikoki aztertzeko eta paraleloki gauzak aurreratzen bertan ere aktuatzeko. Eta hori guretzako importantea zer jakin badakigu eta azarrako bosta zeieko eurite gogor horietan ikusi genuen nola egindako obra eragin positiboa eduki zutela ibairengan eta hor ikusi ziren sekalte gutxi egon ziren, baina bai ikusi genuen fadura zen hor bai nola bai gainditu izela ibaia eta hor egon zela Uholde txiki bat. Eta alde horretatik, beraz, uraren aldetik ja jarri dut mahai gainean ere hortik joango dire aztertzen eta proiektua lantzen gero errealitate bat izateko helburuarekin, eta hori ere guretzako positiboa da. Beraz, azken batean aurrera goaz, uraren proiektua bere osotasunean egin behar da, hori da gure helburu nagusia, fasez-fasez goaz, eta hurrengo fasea Romoko errekaganeko esparru horretan kokatzen da. Eta aurrera joango dugu, fadura ere hor dago, eta fadurari ere garrantzia eman behar dugu.